zu Excelan joan die egunon Excelan hasi duzu gaztealiz eta zelan esperientzia zien momentuz. Egia da, hor segunetik ona talka baino ajanaz gune gehiago ukan dituztara hemen, baina gero hortaz aparte gehiagana gauza handirik ez, eta ipar aldera bueltatu niz aste buruko, baina konfinatok girenez, ba, ezin gira handik atera, eta ban familiarekin beti euskaz adin izan ez, talkaguneak pixkat zaitak izan dira hitzea, baina hori, eta sorpresa biziki honak asteko gazte izan ere dendetan eta jendeak ulertzen duelako nahiko ondo euskara uste dut. Nibe notau dut nola normalidade berri honegaz igual lehen hau talka mordo bat emongo ziren inguruneak be onja ez dagoa zen. Orduene nola nire inguru urbil hori euskalduna dan, ba emondo ez be bai errestasun asko egunerokotasun aurrera itxeko eta oso ondo. O sea, bueno, eukindu az pare bat kontu, bueno, gero kontau kotzea zaina. Zuzela maite, ondo? Ba, esan nire nahiko ondo ibili naz, egixe da, igual nire realidadi ez dela beste dozein gazte bilbotarren realidadi ez, zenik egiz esan ingurune dana dekote euskeraz, ba, bai familixe, bai lagun hartie, bai ez dakit, ba, nire izi alizena bidez, bertotan ibiltzen az, eta, bueno, ba, horre euskeraz ibiltzen az, bai zelan ez. Eta egiz esan gazte alizia askorentzako erronka zaila edo komplikau haue zan arren niretzako ez da beste Bilboko edo zein gazterentzako bezain komplikado, baina bueno, esan bidabe nire realidadi edo ez da la beste edo zeinen realidadi, eta bueno, alde horretatik egizia da oso sortu duen emazela, orduen ba, bueno, ez doaz, zuek esan duzuen moduen, ba, arnaz gune gehi xaukidoaz talka baino, orduen ba, guztara. Ja, jo, niri azkenengo guna batean galdetu ez dien bat bider, zeizetez osan ninaz bizkaitxarra plentzikoa, baina oin nau donostin ikesten ez. Eta bai, diferentzia hori eta bai donostin ez naz zentruen bizi bizinaz, justo antigua ondala auzo txikitxo bat, eta bueno, supergero euskaldunak inez. Orduen bai notetan du bai nola inguruneak, eta oza, bai hurbilak, eta bai pues, bueno, horrek baldintzatzen dagoen asko nire esperientzia egongo banitzen untxe bertan plentzin probablemente nitzuan hitz bardinak esango. Ez dakit. Bai, bueno, eta nik betzat, nire inguru nire beste dozin izango bazan be, nik ustot ez tala, ez ala bardin izango, do gazte alize bintzaten ebala bardin biziko. Orduen ba, alde horretatik balen esan dutena, ez dakit oso ingurune ez oiku edeko, edo, bueno, nahiko euskaldun egiz esan. Bai, gurea oino ez ohikoagoa zen, eta konfinatu girenez, ba, ezin dira etxetik atera, eta bome, konfinamendua ez baiz hori izan, segur da gaztaldia zinez zailagoa izan zela guretako ere zen, eta bome, adibidez, kostaldera, ipajeko kostaldera ainiz mugitzen nizan ez, eta euskaldunen bakrik, edo populazioaren bakrik eguneko hiruak ezagutzen duela euskara kontuan hartuta, ba, segur da, biziki zaila izan zela gaztealdea burutzeko, baina momentuz, hasteko eta familiarekin eta beti euskaraz, beti bezala, baina bai. Danala, jo, ni egon azapur bat holan, ez dakit, alde batetik responsabilidadiaz, ez? Ze ez da, hartu egu erronka hau eta kompromisuz gabeize danoke erronka hau aurrera eruten ez, eta orduen, ez dakit, ez kenabili erabiltzen termino hau, ez dakit ulertzen da, baina, rio, betaurreko bat moduen ez, realidade beste era baten aztertzen saiatzeko. Eta jo, nabil, arreta handia jarri guran, igual disimuluan pasetan diene horrek egoerak, ba, azaleratzeko ez, demagun. Jo, ba, baldin mazoi ez bankura eta zio zuen euskeraz, ba, oso biztakoa da, ez? Eta esatu oso, ostra, hemen inguru honetan, ala beste inguru honetan ez zioten euskeraz. Baina, badauz beste momentu asko bai, ba, igual egunerokotasunien, ba, sortzen dienak, ez? Eta, ba, espero esto zuzen interakzioak ez dakit. Eta horretan be, jo, ba, niri bai pasau bila eta adibidez, ba, gaur joen ez lagun bat laguntzen, piercing bat ingura eban mingainen ez. Eta joen ga, eta klaro, tipoak ez ekizien euskera, zer duen, bueno, nolan, enitzen ni piercinga ingiarre bana, pues ez dut eukin arazo larrei, ba, bueno, bitzin inditzu da euskeraz, ez alazta ez ekiziela,
Eta, bueno, nire erantzuna izan da apur bat ebitatiboa, oza, bueno, nola nau larrei berbaitzeko esan, bueno, maren daizela nire lagunak, erderaz noski, eta, talez, baina bari egoera batzuk, ba, normalen iguale ez daukutu zenak oso agerien, baina gero sortzen dienien, ez atozuna, ostra, ba, hemen be, ezin dut inauskeraz, ez? Ba, eta gero, alderantziz ere, sauk sabiziko honak dira, zenta leku batzuetan, ba, beti erdaz, beti ez dakit noen usaien erdaraz iziren leku batean gaztelerarekin edo euskaldiarekin gertatzen diren gauzak adibidez euskaraz egiten duzu lehen hitza eta jendeak ulertzen du adibidez edo dendetan edo izan erosketak egitean edo komertzioetan oroak batzutan badira sorpresak eta sorpresa honak ene ustez. Niri begai pasabia da, igual elkarrizketi izeti zu euskaraz denpora zuen eta besti erderaz denpora zuen. Eta alkar ulertu bai, baina bakoitza bere rolien. Eta igual, ez dakit, ez da inkomodu izen, baina bai izen da, ez dakit harritzeko. Osa, zelan gauz bisok, bakoitza berien, osa, sartute, eta bat euskeraz, eta bestie erderaz bisok inora pasau barik. Osa, hori bai izen dela, ez dakit, osa, eta gaztealdizien adibidez, bueno, lehengo hitze nik normalin beti ikendote euskeraz, eta gaztealdizaz, ba, are gehiago, azken finean dano, que hartu dugun kompromiso erronka bada, eta ez dakit hori bai izen da gauze bat olan zan duzen hau, ez dakit, oza, harritzeko edo, ez dakit, nabarmentzeko edo. Esango nauke hori egoera, ez dauku gula bapes normalizauta, ez? Oza, izetez, zenbat momentutan igual alko gau enolan funtziona, nik euskeraz berbein eta bestiak erderaz erantzun, baina ez dakit, batzutan sentitzen garela arrotzak bebai hori egoera kudeatzen, eta kuriosua da. Bai, ez dakit, iguale holane aurreiteko tinko mantentzeko ohitura hartzen dugu, igual bebai lortzen dugu, ez? Ubezatia jo, ba, esan gara beti zengo guzti duko duguna. Adibidez, pasabiatan, aurreko gaztien joan nintzen Gasteizetik Iruñera, bertosaio bat eukin eban, eta, klaro, bere ezin ginen mugidu Iruñera, ez justifikante bari, baina, bueno, mozko justifikante, orduen ba, eta, bueno, joan ginen Gasteizetik Iruñera, eta trenetik bajatu eta segiduen lau polizia nazional. Eta, klaro, nik izan eban gaztealdi xen nau, eta perez euskera zen bihotze, eta, klaro, egon nintzen hor pentsan, ber, euskera zerdera zen gotzat, euskera zerdera zen gotzat, euskera zerdera, eta, klaro, izan eban, haber norra usartzen den horri, euskera zeiken. Osea, izan eban, eta, klaro, pentsa hor duko ja polizia hor, aurri, eta izan eban, haber norra usartzen den honi, euskera zeiken, osea. Baina, bueno, zer? Zein zinon. Ba, ez izan, ez que enekizien ez da zerantzun, ze nerviosa jarri nintzen, poliziak eskatu ez talako justifikanti, eta, bueno, anibilizien justifikanti gora eta bera, eta nana gora eta bera, ez dakize, eta ia horregaikik, jarten zara apur bat egoera, ez dakit, estu baten, eta ia azten bazara pentsetan, zelan esangotza, ez dakize, ja ez dakizule zezatotasun bez. Orduen, ba, bueno, nire antzun ez hori txarrez erdera zizen zan, ze egiz izan errespetu emo oztan, eta ezke hori pentsamlean, aher norra usartzen anu nioni, euskera zeike, meia gixe da, aurrera pausu hori emon bier dala, osea. Bai, ez dakit, nik uste otolako momentu batzutan bai dala oso, ez dakit iraultzai, ez dakit nola esan, baina hartuta aurre itxieta esatea izu ba, ez banik euskera zingot, baina ekarra ez da erresa. Nenbien bizikletak handetan, eta, klaro, osea, ezke Donostin bizikleta ibiltzen da mordo bat, eta beti ez dau bizikleta jartzeko tokizia, orduen montatzen zara aldozen tokizen. Eta nenbien bizikleta kanetan, eta urbildu jatan udaltzen bat, eta, bueno, urbildu jatan erderaz berbaitzen, eta nik indozuen euskeraz, eta zauztan bada, ezek izela euskeraz, tal. Eta, bueno, ba, hori gonintzen berakin berbaitzen, eta komenta honotzen, ez, bueno, laekin benan partearen hartzearen nintzen, tal. Eta, jo, ba, zauztan ezek izela, eta, tal, eta jarri zan hori apur bat, ba, ez zauela segi du bihar, ez? Eta, jo, eskimotu ez da pur bat ez dakit zer dan, ez dakit lan arrabiala, baina pur bat ez zuk dinosu moduen, ez? Igual, eukindu ala olako konfrontazioak egon dienetan, ba, bai nire jarrera tinko manten dut, baina puntu bat erarte, ze bat zuten behendiak hartzen dau bere ganako, ez dakit, eraz, baina, jo, gauza pertsonale izango basa moduen, eta azkenean kontu guzti hau ez da, maia pertsonalean egiten gabizen zozer baizik, eta hortik aratago doiena, ez? Ez, eta jendeak, eta jendea horruko gean emaiten da egeakzio ofensiboak eta nahi nitzetan, eta egeakzio ofensiboak zuri afektazen dizu biztadena,
Eta bon, ez duzu biziki ongi hartzen, eta reakzio ofensibo hori, eta zeiten duzu berehala frantsesa edo espainolera lehatu, baina azkenean bada jendea ere eta reakzio ofensibo hortan gaitzen dena, baina euskara ulertzen duena ere, gertatu zaute egun bat ez hori jendea zinez reakzio ofensiboan sartu zen, eta ni tematu nintzen bizkat, eta segituz, aitzina segituz pixkat eta ulertzen nuen, pixkat ulertzen zuela ere pertsonak eta bo, eta gero azkenen frantzera legatu nintzen, minen, hori zen joan den urtean Euskal Diakare, minen, azkenen frantzera legatu nintzen eta bo, gai pixkat kompleksuak sartzen dituzularik, ez zuen gehiago segitzen, baina janaldi simpleak eta ulertzen zituen naiz eta reakzio ofentsibo hortan sartu. Eta, no, en ustez behar da, pixkat tematu ere, baina, no, gero ez badu ulertzen, ez du ulertzen. Baina, bueno, egisa da aurrera pausua den mierdala, baina berez ez dala egoera eroso bat, edo ez dala egoera errez bat, berez ez du jarten gara, baina jarten mutzazu erronka hau atzetik, en mierdala oso ados nau, eta aurrera pausua hori mon bida, baina hori. Berez personik be ez daki horren aurrien egoeran, beran ez daki bez zelan reakziona, orduan ba, ja hori or, gehizu mutzazu, eta ezi bihar bazara bueltak emoten horri bai, ez dakit, igual zu be ez dutzen zara, eta zuretzako be ez da, Bai. egoera eroso bat, igual Ez errez zen edo da jotzen dugu eta hala. Ez gure arnazguneak komentatzen gabe izan arabera, die igual gertuko inguru hori, Bai. ez? Eta gero, Bai. saiatzen gara zabaltzen, baina izetez gertuko ingurune hori. Eta, kurioso izango zala, ez dakite, claro, asko aldatzen da, zerbitzu baten zauzen momentuen, ez? Ni adibidez kamareria baldin manaz, niri euskeraz jakitiaz, aratago eskatuko ztie pentsatau terderaz jakitia, nahiz eta badauzen mordo bat kamarero euskeraz ez dakizienak, ez? Baina, bueno, nik uste dut be, badabizela ataratzen igual, ba, izkutuen eguazen eolako hizkuntza talkak eta hori beti zen bala baliagarri, ez dakit. Nor Bueno, baina norketa... nik uste dut oasi horrek be bihar dugusela, ez? Osea, esango dut, bai importantzia da hizkuntza talkak eta azaleratzea, baina importantzia bai esatie, osea, gure artien, ze alde positibo deko guzen, eta berez ze bizipen positibo euki dugu zen, eta berez oso aberazgarri dela, eta oso nik beti izaten dut, oso sorte duena zela ni, osea, dekotelako ingurune dana Euskaldun, orduen nik uste dut hori bai aipatzeko dela, eta oso pozgarri dela. Nik uste dut talkak azpimarratu bihar diela, eta klaro esan bihar diela, baina esan bidabe bai, osea, oso pozgarri dela iken gabizena, oso pozgarri dela dekogun ingurune dana, eta jo, oso sortu dune garela, batzuk, edo gitxienez, nire, ni. Bai, eta en ustez, Euskaraz bizitze horrek nahi bozu, eramaiten du ahnasgunen bila joan behar zirela, eta behozula lan hori egin ahnasgunen gana joaiteko. Eta gero, kristo impozik jartzen zina ze, be, hor egiten dute Euskaraz, eta hor, bueno, ba, ez, eta beti bazoaz leku Euskaldunera, eta bo, ahnasguneak behar dira hartu eta kontsumitu pixkat, en ustez. Jo, nik ez daukot oso klaro, ia aldogun benetan euskeraz bizi, ala aldogun euskeraz berbain. Osa, nik sentitzen dute nire euskeraz bizitzeko aukera hori, jo, momentu batzutan ez dala betetzen, ez? Horren bidean gaz eta horra etxin lan guztiago, baina jo, batzutan badukot hori sentzazinua, ia ez da napur bat, erabaki konstientia izen bierre, jo, baskotan aurken bihotzasulako bai inguruko horri, ez? Baina, ez dakit. Nik uste dut ikusiko dugula berre azken egun hauek nola joaten dien. Eta berra maierako baldera zinean beste partaidekin. Nik uste dut. Beto aztoa zerekitei esengo da, zike. Nik uste dut ez dakit zeo ze txukune urtengo dala, bueno, badala, ia, zeo ze txukune, eta zeo ze polike, eta ez dakit honek behin jarra emango dauela gazteri xantzako. Baita, ez dut jenderen ganere oi hartzun nahiko ona irela hartzen ene ustez minen. Oso erantzun hona jaso dugu, danon partetik, eta hori betxan lotzeko da. Bai. Baia, baia mendik horrela, bebe. Zelan ez dakit. Bai, eta ia zelan gazte alixi, bai. Aber, ze arnaz gune eta ze talka deko guzen azken ingo honetan. Bai.